Argiaren podcastak. Waterlooko gudua abak irabazi zuela uste baduzu, Akenaton Pokemon bat dela pentsatzen baduzu, eta Txirrita Mirriren lagun bat, orduan, oroimen histerikoa podcasta entzun behar duzu. Asteartero argia.eusen. Menda Bikoitza, Garbine Larrearen podcasta. Ongi etorri, hemen gara berriz ere Menda Bikoitza podcastean. Gaurkoan lorak izango ditugu tartean. Mikrofonoan Garbine Larreari zaizue eta teknikari lanetan Neritzar Zailuz. Kaixo Garbine eta kaixo entzule guztiei ere. Hori da, gaurkoan izpilikua hitz egingo dugu, izpiliku fina edo izpiliku ezberdinetaz, baina arabar Errioxara joango gara, han badaelako ohitura bat izpilikuarekin lotutakoa eta hori ezagutu nahi genuke. Gero, lore more honek lurringintzatik ezaguna duguna, lurringintzan erabiltzen dugulako edo aire gozagarri gisa, sendabelarretik zenbat duen hitz egin nahi nuke. Ez ezaguna baita gai hau, ez baitugu oraindik ere sendabelar gisa ikusten. Eta gomendio proposamen edo aholkutan, landare honek ikusita zertarainoko etekina duen, berarekin egingo ditugu baita gaurko gomendioak. Orduan, saio morea geldituko zaigu. Berandu denean, namuak baliote duen, galdetu zenidan. Kaixo Garbine, berriro ere. Kaixo Eneritz. Esan duen, saio morea egitera gatoz. Morea. Bai, morea geldituko zaigu. Morea geldituko zaigu. Pena duen usaia ezingo dugula guk hemen zabaldu. Hori zaila duen, irratiz nola irratiz edo audioz nola transmititu usain bat. Saiatuko gaitun, hitzen bidez, girotzea daukagun da sudurrera ere eraman sensazioren bat. Hori dun. Eta entzulei ere hori, ongi etorri hemen gaude, beste bi astelenean behin bezala, Menda Bikoitza podcastean, gogoratu argia.eus eta bizibaratzea.eus atarietan topatuko gaituzuela, bai oraingo saioak eta bai iaz lehenengo denboraldian egin genituenak, eta gaurko saioari ekiteko ohitura zar baten berri emango digun, ezta? Hala dun. Arabar Errioxara joango gaitun. Bai, Arabar Errioxara joango gaitun, eta oso ezaguna esten, edo, nire bintzat oso... beste hainbat festa badizkinagu ezagunagoak, eta gure esango dinagu folklorearen, edo antzinako usadioen artean, adibidez San Joan zua oso ezaguna eta popularra eta edatua den bezala, beste honako hau niri etzaidan iruditzen, hain ezaguna denik, eta merezi di, hemen elementu asko batzen zaizkigulako, eta haien artean, sendabelarra hau daukagulako, labandula angustifolia, edo izpiliku fina aurkitu dinagu, eta niretzat merezi din honi buruz hitz egiteak. Eta ze egiten diten, izpilikuarekin, San Juan gaua aipatu duen, etzakinat neguko San Juan gaua hitz egin behar digun? Tentazioa badun hori pentsatzea, baina ez din kuadratzen. San Juan eguna solstizioaren inguruko ospakizuna dun, udako solstizioa, eta hemen tentazioa zeagon pentsatzeko hau neguko solstizioaren inguruko zerbait dela, baina ez dun ospatzen neguko solstizioaren bueltan, lehenago ospatzen dun. Gu Durangoko azokan ibiltzen garen garai hortan. Oraintxe, gertu dinago. Bai. Berez dun, sortzezgarbiaren amaurkinaren inguruan egiten den jai bat. Mainak edo martxoak izenez dun ezaguna, eta hau ardoaren lurraldeko zerbait dun. Nahita esaten dinat ardoaren lurraldea, bai Lantziego, Labastida, Leza, Navarida, Samaniego, La Puebla de la Barca. Ikusten dizkinagu, hoietan denetan aldaera txikiekin, egiten duen ospakizun bat dela hau. Bai hemen baditun Bernardo Estorner Lasa, baditun ikerketak egin dituzten hainbat antropologo, esaten dutenak hau bai dela, naizta datetan batez egin neguko ekinozioaren inguruko jai bat. Elementu oso antzekoak dituelako.
bueno, purifikazioa errito bat zirudin, animalien purifikazioa aipatzen duen, hemen testuetan, eta, bueno, ardoa badun ospakizunaren elementuetako bat. Baina, aurkitzen dizkinagu, baita garaiko beste hainbat elikagai, ez? Gaztain erreak adibidez, gero ikusita ze lurrak parajaietan zerrematen duen patata errea aurkitzen dinagu, irugiarrea ere aurkitzen dinagu, eta zeuden hainbat elementu adibidez sua etxearen aurrean egiten duen, ez? Bakoitzak. Bertako bizilago bakoitza bere etxearen aurrean, atarian su bat pizten din. Bai, eta bazirudin, animalien purifikazioaz gain, etxeko espiritu txarrak usatzearen helburua badagoela horrez. Orduan, bueno, sua piztean zion hemen lezan egiten den ohitura landarea hemen ikusten dinagu, ez? Elementu hau. Bueno, izpilikuari ematen zaion zu, izpilikua lehorra, lore, txorten, osto, dena, eta su hori gero eskuz esku pasatzen joaten duen gainerantzeko guztiak ere horrekin pizten ditun. Orduan, su bat hasten duen. Bai, hori da. Batek pizten din sua, eta urrengoaren sua lehenengoarenarekin. Oiden, lehenengo suak elikatzen din. Vale. Baina lehenengo su hori ez duen ala eta hola pizten, izpilikuarekin pizten duen. Eta ulertzen duen, izpilikuak erretzean duen ke hori, eta hemen esan loreak dituela molekula aromatiko gehien, baina osto eta txortenek ere baietz, hau erretxintxua dun eta egurra egiten duen enborra zeukan landare honek, orduan horrek ere badin ke luzea eta usaintxua, ez? Orduan, bueno, aipatzen duen, erretze honek garbitzen dituela etxea, intentzio txarrak, bueno, herri guztiari eman behartzaiola ketu bat, keak edatu inberdula herrian zehar, dena garbi dadin behar bezala, bai animaliak, etxeak, pertsonak ere bai. Eta horren ondoren ikusten dinagu, gaztainerrea, zurrakapotea, bueno, janaren da edanaren inguruan dauden ohiturak, tenetzat deigarria dun aurkitzea, horren bueltan badagoela baita auzolana ere. Herritarrak batu egiten ditun, eta bide bazterra garbitzen ditun, bueno, ikusten duen mantenu lanak egiten direla, negua iritsi baino lehen. Bueno, bitxi eritu zaian. Gainera lehen komentatzen egon gaitunez, San Juan jaiarekin alderatze horretan honek ez duela santurik. Ez din santurik, berez izenean ez din ikusten santurik, jatorria, bueno, etzeon bate garbi, ez, nondik sortzen den, etzekinagu oso ondo ere izpilikuak zertan, olako protagonismoa. Hau, urte pare bat bertan labastidan izketan aditu ginela, esaten zigunen, etzegola garbi zergatik etzen erromeroa edo beste landare bat, baina beraientzat badin izpilikuak alako funtzio babesle, garbitzaile, purifikatzaile hori, eta, bueno, ez gaitu nahi aire kutsaura, zai gaitun, energetikoak diren bestelako, bueno, etzekinak gaizkinak esan, edo zein den hitz egokia. Hemendik onbidapena, ez? Hurbildu nahi duenak Arabar Errioxara, Labastida, Samaniego, Lantziego. Bueno, izango dina aukera, eta errotua dagoen jai badun, eta bertakoek bizi dutena. Orduan, bueno, igual hau ere hola izan dadila, ez? Nik ez niken hemen turismorik sustatuko. Ikusten dudalako, auzolanak ere baduela, bertakoen, herriarekiko zea txikimendu duten hor ikusi egiten dela, ez? Eta esaten geninean, komunitate bizitza bat elikatzen duen jai bat dela hau. Eta etxera lotara bueltatuta ez duen turismoa. Ez. Que joan, eta etxera bueltatu. Oso ondo. Eta ez duen oso zaila asmatzen aste honetako sendabelarra zein izango denez. Bai, nik uste dinat emankorra duen, eta esan hori dinagu saioari ere horregatik ipini zenio genitxonan, ez? Izen hau menda bikoitza, alegia bikoitzak eta, bueno, anitzak direla mendak, ez? Familia botaniko berekoak ditun, lamiazea edo labiada familiakoak menta eta izpilikoa erromerua ere bai, ezkaia, salbia ere bai, baina bakoitzak din bere baitan ere ugaritasuna anitzak ditun, ezberdinak zeuzkanago. Orduan, bueno, berari buruz hitzein nahiko niken, bereziki guk bere usaina lotzen dugulako kosmetikarekin edo garbi usaiarekin, aire gozagarri gisa, bueno, hortik ziren. Nik kotxeko aldaukan ambientadorearekin.
Vale. Ez du oso exotikoa gelditzen, baina bueno. Baina badun usai erlaxatzearekin lotua dagoen usai bat, eta gero marketingak bere irudia asko erabiltzen din, eta ikusten dinagu gure iruditerian, gure paisaian badagoela konfortarekin eta lasaitasunakin lotua, eta nik beti erreparatzen zienat meditazioa eta olako erretiroak eta itendian publizidadea eta ia beti izpiliku bat ikusten dinatan. Hippie xamarra, ez? Bai, bueno, hippie esatea ziagon, bai. Bueno, gauza duen hau, zenda belar bat dela. Eta hor, zionagu, ikuspegi hori ez dinagoa inbeste landu, ez? Bueno, esan behar dinat, hemen entzuleak izango ditugula landare honi banda deitzen diotenak eta belarxuta deitzen diotenak euskeraz, baita ere. Bueno, kosmetika lurringintzak bere ganatu egin duenez olio esentziala eta erabilera nagusiak horiek dituenez, esan beharra zegoen niretzat propiedade dermatologikoak dituela nabarmenenak, ez? Azala garbitzen dien poroetako zikinak kanporatu, bueno, hor, akaso ez naun gauza berririk esaten ari, hildako zelula kendu ere bai, izaten duen alergiek sortutako gorritasun, azkura hori tratatzeko egokia dela, intsektuen ziztadak tratatzeko, antiseptikoa, nik esan hori ninan, lehen neguan baino udan duela erabilera handiagoa, udan gertatzen zaizkigun 10.000 gauza horientzat balio duelako, balio anitzekoa dela. Eta noski erlaxatzeko dela pentsatzen dinagu, eta bere usainak, baina, esan berra, bere usainak erlaxatzen duela, baina esan behar dinagu hau infusioan hartu leiken landare badela. Karo, badun erronkatxoa. Zaporez? Oso garratza? Ez, xaboia edatearen sensazioa. Orduan, klaro, ni xaboia edo ambienta hori edaten ari naun, eta, klaro, burmuinari kosta egiten zaion egokitzea, ez? Gauza dun, buruko mina baldin badaukagu jatorri nerviosotik datorrena, oso ona dun. Eta iluntzean, oherakoan edatea ere bai, oda, nerviosisteman regulatzaile on badun. Bioz taupada anomaloak daudenean, nerviosistema narritatu batek eragindakoak, oso interesgarria dun hortarako. Eta gero antiespasmodiko ona denez, kamamila bezala, ikusten dinagu, liseriketa aparatuari bezala, arnas aparatuari laguntzen diola, orduan, estula dagoenean, laringitisa, katarroa dagoenean, hau nastu izan dinagu eskaiarekin adibidez, eta baduen arnasebidetako tratamendu ona ere. Gibel garbitzaile polita dun, eta erlaxatzailea, eta guri beti burura etortzen zaizkigun sendabelar minkatzak, mingotxak, zaporez ez duen minkatza mingotxa, baino bai dun gibel erlaxatzaile eta garbitzaile ona. Eta gero, maitzeko aipatuko niken, bereziki bitxia edo erabilera mugatuagoa, lehen esaten geninean, hau erabilera mugatua da, gaur egunean ikusten dinagu ezetz, transmisio sexualeko infekzioak, TSI-ak ikaragarri gorantz doazelako azken urteetan, eta aplikazio eremu oso ona da delako, landare honena, sexu bidezko gaitz kutsakurrak tratatzeko erabiltzen delako. Ukendu moduan? Oliotan, ez ukendurik ez, oliotan, infusioa bera ere bai, eta ikusten dinagu infusioa aplikatuta izan litekela eseritako bainuetan, eta oleatoa indezakegula, oliba olio batean beratu dezakegula landara, eta gero neurri egokian olio esentziala ipini. Hau da, 100 mililitro hori 10 tanta olio esentzial izpilikuarena. Orduan, hau tratamendu aukera bat badun, eta aldi berean barnera bileran hartuta, bi eremuak batera tratatuta. Ikusten dinago baita, erditzeak hasten direnean ere lagungarri izan daitekela, eta hainbat emaginek erabili izan dutela, eta erabiltzen dutela hau erditzetan. Niretzat oso eskerronekoa dun, etxean edukitzea, lorontzi batean ere ederra etortzen dun, baratza bazter batean, eta moztualdi bat baino gehiago egin altzizkionago. Orduan, niretzat izpiliku fina, usainetarako, adornurako, adina, terapiarako dun ona. Eta gomendioak ere izpilikoari lotuta dengo dizkinagu, 3 erabilera mota, edo 3 arlotan
Hiru arlotan esango eta dinagu. saiatuko naun gauza ez oso ohikoak ematen. Hau da, asko kingo dine adornuan ipini eta beste batzuk oliotan edo xaboia egiteko. Orduan saiatuko gaitun erabilera terapeutikoak, kosmetikoak eta gastronomikoak lantzen. Eta hartara etxean asko daukan horrek etekin ateako zion eta ugaltzea pentsatzen nahi denari kaso aukerak emango zizkionagu, hortarako. Ispilikoa ere badun desente, gure inguruan desente. Hemen landatua zeukanagu. Landatua baina desente, ez da? Bai. Asko ikusten duen Dudari inguruan, gabe. jardin askotan zagon. Bai. Eta gero isurialde mediterranearrean bere kaxa jaiotzen duen mendian. Orduan, mendian jaiotzen den honek bestelako usain badin, bestelako zapore badin, eta nik askotan esan ohi dinat, aukera baldin badugu, basatia jaiotzen dena biltzekoa, arekin hasteko. Varietate horrek badituelako bestelako molekula aromatikoak, erromeroaren tankerakoak, erromeroaren antzadin. Orduan, edaten hasten denarentzat, hori erresago. Terapeutikoak dien erabileretan, aipatu binat bat infusioa edatea, arratsalde iluntzean edatea, erlaxagarri gisa. Hemen bere garaian garraiskaz ere hitz egin genian, eta, baditu nola antzeko lana egin dezaketenak eta elkarrekin ondo konponduko direnak. Baina bera utxik ere baziagon hartzea. Garraiskak nola limoi zaporea duen, ondo ezkonduko ditun, eta akaso sensazio hori ez, zeari nahi zeaten, kolonia. Botika eratearena. Bai, hori akaso tapatu ingo ziagun, posible duen. Nik hemen aipatu nahi niken begietarako kolirio oso ona dela. Hau da, begia baretu ingo din, begia erlaxatu egiten din, eta gero begian dauden gorritasunak, zauri txikiak, begi bueltako azalaren harritadura ere tratatzeko ona dun, eta hemen, gomendatu izan dinagu hainbat lanetan intxusaren loreakin. Sambucus nigra, intxusa loretan daukagun garaian lora bildu, lora lehortu, eta biak kopuru berean, ipintzen dizkinagu postreko koilarakada bat 200 mililitro uretan. Hemen kontua dun begietarako erabiltzen dugunean, garrantzitsua dela nola iragazten den. Eta ez dugula balio betiko moduan iragazki metalikoakin edo infusioa edateko alitz bezala ezin dugula iragazi. Hor kutsadura gertatzen ditun, eta hemen oftalmologoek eta okulistek eta estine maite hau infusioak begian ipintzea arrazoi honegatik kutsadura gertatzen dielako. Orduan, paperezko iragazki bat, kafea filtratzeko erabiltzen den iragazki horietako bat erabili, eta erabilera bakarra egin, behin filtratuta. Hori, 4 egunean ondo egoten du noskailuan, kristalezko ontzi batean. Hotza egotea garrantzitsua dun, eta egiten dizkinagu 2 gasa busti, eta 5 minutuan, 10 minutuan, etzanda egon gasa horiek begi gainean ipinita. Orduan, hau den begia baretzeko, begia erlaxatzeko, begiaren hidratazioa hobetzeko, eta ikusten dinagu nerviosistemak eragindako askotan dauzkagun dardarroiek eta alako tikak ere hobetzen dituela. Niri asko gustatzen zaidan, 3-4 egunean jarraian eginda begietan dezenteko hobekuntza nabaritzen duen, orduan kolirio lan oso ona egiten din. Osea, begi lehorrentzako ere, ez? Pantalla aurrean ordu asko pasatakoan askotan begiak erabat lehortzen ditun, erabili... Hori, lan gainkargak sortzen din askotan, baina baita bizi estiloak ere, eta niretzat garrantzitsua hor bazauden beste elementu batzuk ere, kontuen hartu beharrekoak begiaren lubrikazioari barrutik begiratu behar zaionak, baina egia duen kanpotik kolirio batek egiten duen lana, berdin oso ondo. Berdin oso ondo ingo digula esan da belarronek. Nik beti begirako entzuna ninan kamamila. Zela ona, baina gero entzunean ez ote zen ainona, etzakinat komentatu dunan iragazkiaren kontu horrek gati den, edo kamamila bera izatea zagon kaltegarria begirako. Hori ondo ekarrian eritz, kamamila badun begitarako ona, baina epe motzean. Kamamila baregarria dun, eta hiri begian haizea dala eta adibidez, edo hautsa, edo zakarren sartu ezkero, edo gorritasuna handia, edo alergia izan ezkero, momentu puntual batean, eta azpimarratzen dinat, puntual batean ondo, 4 egunean, astebete gehienez, baina hortik aurrera lehorgarria dun. Eta begietako mintzak lehortzea ez dinagun nahi. Are gehiago lehortasun maila handiegia baldin badaukagu, ez? Orduan ikusten dinagu, nik askotan hitzaldietan, da hau aipatu izan dinat, ez? Hemen emakume belaunaldi bat badagoela begi lehorraren sindromea daukana, kamamila egunero erabili zuelako iraganean.
eta hori penadun, ez duelako zertan gertatu, eta bestelako landare batekin hori etzaigulako gertatuko. Eta begietarako aukera oso zabala zeukanagu, itzengo dinagu bestelako hainbat landaretaz ere, baina izpilikua dun bat, intxusaren lorea dun beste bat, nabar lorea, aipat begibelarra, plantaina bera, hilena, bueno, akaso dozena baditun, jongo gaitun begien gaiaz izketan, arituko gaitun, baina ez du niretzat kamamila referentziazko landare bat. Puntualki bai, baina hortik aurrera ez. Ondo. Eta izpilikua bai. Beti lehenengo konponbide bezala ez, begirakoa, kamamila. 2 egun bai eneritz, baina 2 aste arazo badun. Ta 2 hilabetean erabili duenak, ja begiak arraskatzeko beharra zeukan. Puntatuta geratzen duen. Erabilera kosmetiko bat egiteko guk oliotan beratu izan dinagu. Eta hori oleatoa dun, olio ezberdinak aukeratzea zeuzkanagu, eta olio batean beratu, badiez almendra olio batean, eta hemen landare lora lehortu berri ipintzen dinagu eren bat, laurden bat, tematen zionagu Maria bainu bat. Iten dinagu olio hori ez erre, baino landara bertan beratu. Gero gau osoan bertan utzi, eta 2 aldiz iragazten dinagu bat, iragazki metalikoakin landarea kenduz, eta bigarrena oial batekin edo, txukun ondo iragazi, eta hartara olio horrek sendabelarren propietateak hartzen dizkin, propietate liposolubleak, koipeak xurgatu ditzaken propietateak. Hori indartzea zeukanagu beti, olio esentzial on bat ipiniz, eta hori 10 tanta 100 mililitrorentzat abia puntu ona dun. Olio hauek gorputzan emateko, masajerako, hilean, interesgarriak ditun. Olio hau gero xaboi egitea zeukanagu, krema bihurtzea zeukanagu, abia puntu niretzat lehengai gisa izugarria dun. Azaleko esan bezala gorritasunak, azkurak, inflamazioak, hori dena hobetzen din. Erabilerarik ohikoena dun, ez? Ohikoena dun, bai. Izpilikoarekin kosmetikoa, edo bueno. Dudari gabe. Are gehiago gaur egun munduan ekoizten den izpiliku gehiena erabilera kosmetikorako ekoizten dun. Guk hemen proposamen bat egitea zeukanagu kolonia harin bat. Eta kolonia harin bat dun, alkohol zuri batean, alkohol zuriak ditun 38-40 gradukoak, vodka izan daiteke, orujoa edo uxuala izan daiteke. Horre egiten dinagu, landarea epe motzean beratzen dinagu, ez dizkinagu bere propietateak nahi, edateko, baizik molekula aromatikoak ondo txertatzea. Orduan, nik hemen, eztabaidak itzate izkinat, lorea lehor, fresko, lorea usaintxu egon da hila. Orduan, lorea oso usaintxu dagoenean. Usaina bali madun importa zaiguna, ez? Hori dun, bai. Usain hori, txertatzean edinagu alkoholetan. Orduan, aste pare bat, baino joan usaitzen. Akaso 10 egunean, akaso aste betean, beratuko dun da. Alkohol hori, more marroixka gelditzen dun, iragazi, eta jartzen zionagu beste hainbeste, adibidez 100 mililitrori, beste 100 mililitro hidrolatoa. Eta hidrolatoa dun, alanbike batean, destilazio prozesuan olio esentziala lortzen den bezala, beste produktu bat lortzen dun, dago hidrolatoa dun, lurrun kondensatua dun. Beste usai badin, baina izpilikuaren adin baita. Orduan, erdi eta erdi nahazten dizkinagu, eta gero hori potentziatzen dinagu olio esentzialaren bidez. Eta kasu honetan, aplikazio dermatologikoa baino dun molekula aromatikoak izatea helburua ez, jartzen zionagu dosi maksimoa, 100 mililitrori 40 tanta. Nik hori baino gehiago etxionat ipintzen. Eta gero, noski separatu egiten duen, ez baitun ondo nahazten, banandu eta olio esentziala goian gelditzen zaigun, orduan, eragin egin behar zaion indarrez, gorputzean eman aurretik. Espraierako kristalezko ontzi batean ipinita, hori duen kolonia ur bat, oso xamurra egiten, oso eskerronekoa eta oso goxua. Gomendio bereziak ekarriko ditunela esan duen, eta baita bete ere, ez? Kolonia bat. Kolonia ura izango guken hemen, deitza zaiona, baina guk ur destilaturik gabe egin duguna, eta izpilikoaren aktiboak denean daudena, hau da, tindatutako alkohol hortan, hidrolatoan eta olio esentzialean. Segia dun beste koloniak botatzen ditugunean, edo perfumeak edo dena delako Euskal Ozterrari garen botatzen. Hori gai luzea dun, sintetikoak, honek molekula fijatzailerik etzeukan, ez dinegun osoan usaituko, ez liken usaitu behar ere egun osoan, Hori dun.
azalean ematea daukan. Eta gero, trikimailu txiki bat nahi duenak, honek pixka bat gehiago usaitzeko, 100 mililitrori askotan ipini izan zionagu kollarakada txiki bat postrekoa 3 mililitro edo jojoba olio. Jojoba olioa badun gure azaleko koipearen oso antzekoa, orduan apur bat gehiago usaitzen din azalean eman da. Orduan, hau badu niretzat polita. Gero, zakutxo aromatikoak egiten ditun jende asko zeagon honekin, usaina etxean zehar edatzeko, armairuetan, autoan bertan. Olako zakutxo bat, guk, tradizio ezberdinak ikusi dizkinago Europan, da bat bazeagon ekialdean egiten dena, ez dun zakutxoa, dun buruko, lotarako burkoa, almohada. Hori ez dun armariorako izango, ez? Ez. Hori dun, burua gainean ipiniten bertan loiteko. Orduan, izpiliku lora. Orduan, hor asko behar dun, ez gaitun bi zakutxotaz ari, eta zeukanagu burko bat egite, kutsin bat, eta horren gainean lo egin. Pixka, saturante xamarra ere ez dun? Ez nik egin dinat. Ez, usainak ez din... Ez. Lehortuta, Gain hartzen, ez zakinak. Ez, eta hau esan beharra zegoen, sensibilitate kimikoa duena, edo oso sentibera dena hainbat usainekiko, eta migraina eta joera duena, ez? Edo buruko min oso indartxuta gogorrak, ez? Halako usain sarkorrekin, hau ez dela gertatzen izpilikuarekin. Eta, ohitura hori erabilia zegon, justu buruko minak dituen pertsonen artean, aurrei ere egin izan zaien, eta batzutan duen buruko gainkarga daukananean, egun hoietarako erabiltzen den buruko bat. Bai. Begira, izpiliku burukoa. Bai, tanik oso handiaz ninan egin, baina bere gainean lo egiteko adinakoa eta gomendatzen ninat. Bai, Bai. Apuntatuta. Hori da. Eta azkena bereziena, o jateko badun izpilikoa? Jatea ja salto bat arutzago. Bai, ez? Esan duen balimadun kolonia bat edatea bezala infusioa, jatea ere ez duen izango. Ez duen, baina aurkitu dinagu, hemen garrantzitsua duen Proventzan egiten dien sendabelar nahasketetan, eta, hauei buket aromatikoak deitzen zaien, ez? Sukaldaritzan erabiltzen direnak, bere familiako beste hainbatekin nahasten dela, ez? Orduan zeuzkanagu, erromeroa, ezkaia, albaka zeukanagu, eta gero estragoia eta mendaroa aurkitzen dizkinagu. Hemen oharretan ipiniko dinagu bakoitzaren izen botaniko. Orduan, guztiak kopuru berean nahasten ditun, hauts egiten ditun, eta gero zuntzak kendu iragazki metaliko batekin pasata. Eta ikusten dinagu, nahasketa hauek erabiltzen direla txerrikiekin. Hau da, txerriaren aragia, okela prestatzen denean, saltsak egiten direnean, saltsa horiek gehienetan barazki gozoak izaten dizkinez, tipula, azenarioa, patata ere askotan, zapore oso trinko indartsua dutenak ez. Hauei ipintzen zaien alako espezie badun. Eta gero ikusten dinago baita, basurdearen okela prestatzeko estebeteak egiten dienean, okela hauekin, hor erabiltzen dela izpilikoa. Eta, klaro, denak ditun lixeriketari laguntzeko espeziak, baino izpilikoak ere, hor niretzat gibelaren detoxifikazio edo garbiketako lana egiten din. Ondo, hori ere probatzeko, baten batek egin nahi baldin badin, nik prestatu ninan behin, eta egia dun, nitxonan antzematen, zapore hori. Bazuenik, izpilikurik? Usaia baina izpilikuri bazuenik, eta ininan nahi eta argazkia denak kopuru berean jarri nituela, hemen esandakoak, eta niretzat bazinan, albaka, ezkaia, oreganoa, beste gailentze ditunan. Eta egin ninen, txerriaren xolomoa prestatu, saltxan, eta ari botata, eta inorketzinan esanan izpilikoa zegoenik. Probatu dezala nahi duenak, eta gero konta diezagula, ea ze iruditu zaion. Edo errestaren bat asmatzen baldin badu, bidal dezala. Probatzeko? Bidali argazkiren bat, errezeta bera. Oso ondo, Garbine, azte hontako hementxe utziko dinagu. Ongi. Berriz gogoratu, bizibaratzea.eus eta argia.eus atarietan topatuko dituzuela mendabikoitzaren saio guztiak, eta guri proposamenen bat egin nahi badiguzue, idazteko mendabikoitza@argia.eus elbidera, eta hemen bi astera itzuliko gara. Beste zerbaitekin. Beste kontu batzuekin. Oso ondo. Ondo izan, Garbine. Argiaren podcastak.
Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin argiako kide.